Bueno, gerra hasten da momentuan, e, ba gerra hasten da, ez? Eta hor bai, ez, bai kanpotik edo mendebaldetik pentsatzen dugu ba, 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 daudela balore batzuk, ez, defendatzeko eta eta bar, baina gero armak mintzo direnean armak bakarrik mintzo dira, ez? Ez dago, ez dago besterik. pentsatzen duzu kontrolpean dako azula eta bapatean, ez, ez dela, asortzen dala, ez, eta, eta gauzak aldatzen dira, ez, gerra honetan, bain eta berrero ikusi dugu, hasieran pentsatzen genuen, bi egunetan, Ukrainiako, e, Rusiako tropak kieben egun gozirela eta ez ziren heldu, E, gero e, ikusi dugu nola Errusiako tropak ere Jerson utzi zuten e, kontraesualdieren ostean eta eta gero berezik ikusi dugu zer gertatu den orain dela gutxi e, Errusia barruan, eh, bagen erreko tropa hauekin beti e, faktore hori beti gainean dago eta hasieratik eh gerra honetan e, ez dakit, dakit, sensazio oso arraroa, ba, ez, ez zer ez dugu kontrolatzen, ez, beti zehozer e, kontroletik kanpo daukagu edo edo ez dugu konturatzen zehozertaz, ez, ez, eta hasiera e, batean, inteligentzia zerbitzuek bai, e, ba, pixkate argazki eman ziguten, ez, e, nik ez duen sinisten, baina gero bete zen, ez, e, baina gero, e, ba, Errusian gertatuko honekin esateko inorketzuen aurreratu, ez? Horrelako Or hori gertatuko zenik eta gertatu zen. E, eta horrelakoak ba, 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 zergatik ez, ez? Beste, beste gauzak ba, ba, presarekin ikusi genuen bezala, apurtu zenean, e, e ez dakit, nik ateak irekitak ikusten ditut e, onerako eta txarrerako. Bai e, agian, e, bapatean, e, ba, bat lortzeko eta eta armak isiltzeko eta baita ba, ba, giroa gaiztotzeko, ez? Zergatik ez? Zelenski decía que Biden puede acabar esta guerra en 5 minutos. Eh, ¿qué, ¿qué puede decir Biden a, a Putin para acabar la guerra en 5 minutos? Eh, te rindes o oh. eh, no sé, me me me, me extraño un poco. Pero, pero también es un poco el reflejo de eso, que al final eh, todo con Ucrania, que nos está diciendo Occidente que no se va a negociar nada sin, sin, sin que participe Ucrania y sin que sea Ucrania quien decida. Pero al final todos estamos viendo que Ucrania es una parte y quien va a decidir al final es quien envía las armas, quien, quien envía el dinero y quien está manteniendo, por ejemplo, el, los pagos de las pensiones. Ucrania ahora mismo es que no sería capaz de, de, de pagar lo, lo, lo mínimo, las pensiones. Sí. Está dependiendo de, de, de la Unión Europea en, en las cuestiones económicas, financieras, de la OTAN en general. Para, para el armamento y hasta cuándo, hasta cuándo se puede mantener. Eh, claro, habíamos puesto la, la esperanza en esta ofensiva, da la sensación de que esperaban que iba a ser una cosa muy rápida, como, como ocurrió el año pasado, y, y que se ha preparado todo para, para esto: todos los Leopards, los Bradleys, todos los, eh, los Abrams que están por, por llegar para que. Fuera esta ofensiva y una negociación en posición de, de fuerza para Ucrania. En igualdad han demostrado que es muy difícil negociar. En el momento de la guerra, en este momento, hay negociaciones. Hay negociaciones que se han dudado que Turquía va a evitar que la Unión Europea se haga. Hay que evitar que la Unión Europea se haga. Es un rol que eh, Erdogan. giltzarri bihurtu da, ez? E, alde batetik harreman ona dauka e, Ukrainarekin eta bestaldetik harreman oso ona dauka baita Vladimir Putinekin, ez? E, biekin eta armak saltzen dizki Ukrainari, gasa erosten dio Errusiari eta Bosforo ezinbesteko pasabidea da, ba, ba, barkoak zeharkatzeko, bai Errusiarrak eta bai eta bai Ukrainarrak, ez? E, alde hortatik e, nik ez dut ikusten beste zubirik. Beraz, e, Erdoganek e, gainera kanpora begira, bere bere irudia indartzeko benetan gogoko du erra hau, ez? bitartekari bezala bere, bere, bere irudia indartzeko eta lehen egunetik ikusi dugu, ez? Ba, ba, granoa esportatzeko akordiarekin eta bar beti tartean egonda eta beti eta beti hor beti hor egongo da, baina ahaztu gabe Turkiarentzat lehentasuna Turkia dela, ez? Berak zeo zer aterako du hortik eta eta unio honetan ba, ba esan dudan, ez? Eh? Bide, bide, ez, ez dut beste zubirik ikusten, ez? Eh? son cosas distintas, Brasil, claro, no tiene las mismas capacidades que pueda, tener, que pueda tener China eso sí, igual eso le da más facilidades para moverse en, en, del, en todo el mundo es decir, Brasil eh, creo que de China se puede decir China tiene intereses, China quería comprar eh, Motorsheets una empresa absolutamente clave de, de, de motores de, de aviación y aeroespaciales, tan importante que cuando se intentó Ucrania intentó venderla a China, intervino John Bolton que entonces era asesor de seguridad nacional de, de Trump, para impedir esa, esa venta porque eso comprometía a la seguridad nacional de Estados Unidos, eh, se puede decir que China tiene intereses, Brasil Brasil no, entonces igual es más fácil que, que medie ahí, ahora no, eh, Ucrania no está dispuesta a, a dejar mediar a cualquiera, eh, Turquía sí le va bien hori da sensazioa, ez? Ez dut ikusten e, e gerra totala. Ez? Errusiaren aldetik ez ditut ikusten e, sekulako bombardaketak Ukrania oso antzear, e, beti oso e, ba, konzentratutak egoten dira, ez? Puntu batzuk izaten dira, eta ez masiboak, ez? Ez, ez, dakit, ez, da, ez da, gaza. Ez? Baina, ka, Ukrania oso, oso zabala da, ez? Baina, bai, nik kontentzio puntu hori ikusten dut, Eta, eta gero mende baldetik ere bai armak e, iristen ari dira, etengabe, e, tankeak ere heldu dira, baina e, ez dira nahiko, ez dira nahiko e, garaipena lortzeko, ez, bi gehiago behar da, arma gehiago behar da, eta, eta hori momentuz ez da, ez da heldu, eta, eta esateko gerra gazkinak ere ez dira heldu ez dira momentuz. Ez beraz, bai, kontentzio puntu bat dago, nora kanpotik bai bi nahi dute gatazka hori mantendu Ukrania barruan, eh? zabaldu gabe eta eta inguruan dauden herri aletara zabaldu gabe, ez, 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 alde batera eta ez, ez bestera, ez? Eh? E, elburua, zeke, ba, ba, pixkat, gatazka Ukrania mantentzea hori da, sensazioa bintzat. Lo que dijo Lindsey Graham, que es uno de los eh, senadores más eh, más beligerantes de, de Estados Unidos, él lo dijo más claramente, pero que sea siempre eh, dentro del territorio de Ucrania. Eh, otra de las cosas que Estados Unidos es, insiste bastante, al menos en público, luego en privado, no lo sé, es que no se utilicen esas armas, al menos, al menos el armamento pesado para, para atacar territorio ruso, porque eso sería un, un riesgo de escalada serio, que se está intentando contener la guerra al territorio ucraniano. Eh, no sé si al, al final eh, lo piensas así, se está utilizando a, a Ucrania para matar y, y morir por intereses eh, ajenos o por lo, cada país por, por sus intereses, pero desde luego que hay un intento de contener y que, y que esto no, no desborde a los países de, de alrededor, incluido a, al territorio ruso, que en este caso no, no incluiría Crimea, que Crimea eh, se considera dentro de de lo que tiene Ucrania derecho a atacar y a bombardear, pero sí que sé que el intento de contener eso es claro, precisamente para que no, para que no escale a ya líneas muy, muy rojas. Bueno, guerra azten da momentuan, eh, ba, guerra azten da. Ez? Eta hor, bai, ez, eh, bai, kanpotik edo mendebaldetik pentsatzen dugu, ba, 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 ba daudela balore batzuk, ez, eta eta bar, baina gero armak mintzo direnean armak bakarrik mintzo dira, ez? Ez dago, ez dago besterik eta kasu honetan ba ikusi dugu, ez? Nola ba atzerritik e, ba heldutako borrokalari asko, ba mutuin eskurreko taldekoak direla eta bueno, hori ez dakit normalizatu eginda, ez? E, edo azkena ez estatu batuetatik baita ba, ba, errazimo bombak e, bidaltzeko e, plana martxan jarri dutela eta ez dakit, nire ustez e, lerro horriak badaude ez eta, eta pixkat Ereduzates, Artur Inmardirela, neuriba zuk es, Artu eta, eta respetatuegi Inmardirea Arabu zuk es, Arabu ada, guerran Arabuak apurtendirela es, ego unero, eta kasu netan baie mendebal de ti, que eta baie e Rusia ti, que solicharrez Araboiak apurtendira segundulo. Ahora se habla de, de unidad como si el pueblo ucraniano fuera uno y todos estuvieran con Selensky. Bueno, es posible que en, que, en, que en ese lado del frente sea así, eh, pero desde luego no vamos a olvidar que hay eh, miles de ucranianos que, que se levantaron contra, contra el, el gobierno de Kiev. Eh, Rusia ha perdido gran parte de Ucrania, pero desde luego no toda. Eso muchas veces lo obviamos lo a la hora de, de hacer el análisis y también de mirar al futuro. Eh, porque por ejemplo qué se está proponiendo a, a la población de Crimea qué propone Ucrania para la población de Crimea una vez liberado el, el territorio lo que lo que propone es eh, ucranización eh, eliminar a los medios de comunicación rusos, los productos culturales rusos, la televisión propone eh, sustituir la, la cultura del, del lugar que es la que allí se, se ha mantenido. Por lo tanto, sí es muy evidente que gran parte de Ucrania ha mirado a Occidente, pero, pero no todo.